batz kooperatiba industrial bata, Mondragon kooperatiba taldearen barne egonda beti, eta Arratiakoentzat bertan lan egiteko aukerarik ez egualata, horreri erantzuna emoteko bertako talde batek batz kooperatiba sortu bain 1973 urtean. Beraz, datorren urtean 60 urte egingo dugu. Hasi trokeleri modure hasi ginen. Hori izan da batzeko betiko negozioa eta munduan zeusegitik ezaguna pagara, trokeleri modurlez. Gaur egun hori negozioa zoritxarrez asko gitxitu da. Oindo ezagutza handi eduku eta oindala 30 urte inguru hasi ginen beste gauze batzuk egiten. Trokeleriak egiten gindu zen da pieza egiten hasi ginen, osagaiak, automobilentzako osagaiak. Eta gaur egun hori da gure negoziorik handiena automobilentzako osagaiak diseinau eta fabrikatzea da. Nik badarra da 30 urte dara hemen, ja urte asko pasau dire eta asko aldatu da kooperatiba, asko hasi da. Ni etorri nintzenean 250 inguru izango ginen, oen 1200 pasauta gauz taldean. Arratian eta lehene bai Hornitzai eta bai Bezero lokalak edo Hurbilekoak peninsula edo Hurbileko bezeroak egote zirmuen, internazionalizazioa heltzen da eta zube horregon bizara, bestela kanpo gelditzen zara eta batzeko horren apostu egin jau, internazionalizatu egin da eta bolanik bai Txinan, Txekian, Mexikon eta beste enpresa batzuk zabaldu izan dauz. 2008 urtean erabaki genduen, bezeroak non gukan egon behar egunkela eta holan joan ginen Txinara, Europa ekialdera eta Mexikora. Gaur egun gure presentziarik handiena dana Bizkaian deku. Gure bezeroek automobileak egiten da bezan fabrikante gehienak dira. Tesla, Volkswagen, Audi, Mercedes, BMW danak asgabiz. Liga oso exigentea da, era berean asko ikasteko aukera dukuzu eta hasi be aurren eskutik asko hasi gara azkenengo urteetan. Jente elebiduna gara hemen gehienok, eta edo eleanitza eta hori txinoekin berbaiteko Mexiko gaz, Txekia gaz eta bai bezeroakaz, ez bakarrik gure plantekin. Beste bezero eta Hornitzaiakaz egoteko hizkuntza desberdinetan moldatu behar zara. Hemen inglesa derigorrezkoa da eta maletea etzean ate ondoan. Nahi noz urten behar izaten dugu bezeroan bat bizitatzera edo guk deguzen plantak ikusten joatera. Orduen, batzen 380 langile inguru gengozan. Euneko 70 euskalduna apurreko arabera. Eta horretaz gain, beste euneko 10 euskera ekiena. Eta ikusten genduna da, dana dokumentazio guztie, paisaje guzti dana erdelduna zala eta gaur artean erdera egiten gindune. Naiz eta gehiengoa euskalduna ezin erdera egiten gindun. Eta hori aldatuteko sortu zen, 2002an euskera batzordea antolatu zen eta hortik urten lehenango euskera planak. Osea, enpresetan ez alai erderara joten dela berez, ezta? Eta hemen gehiengo euskalduna izan da erderara joten gindu. Zorionez, nipetzetan dut hori aldatu ez doala. Errota Fundazioak bultzatute Eusgara proiektua dauku. Gaur egun Arratien enpresa handiek gehienok euskara planean sartute gauz. Batzuk lehentsuago, beste batzuk erotsuago. Eta enpresa txikerrak hainbat hauz Arratian, guztiz badira 23-25 enpresa egitasmo horretan sartute dauzenak. Azkenean honetan gu bakarrik ez gauz. Eta importantea da, alkarrengandik animoak hartzea importantea da. Eta ikisi azkenean danok erronka bardinean gauz, zelan euskeraz lan egitea da gure aurrean dekun erronka, eta horretan enpresa asko gauz. Eta zer egiten dugun
zelan egiten dutzugun arazoari aurre hori konpartitzea, hori importantea da. Euskara zeitea eta dakizenak, hobeto dakizenak gehiago eta gitxiago dakizenak gitxienez basikoa edo dakizen einien eitea hori da garrantzitsu, ezta? Eta importantziz emotie bertoko hizkuntza dela eta bertoko noberan identitatean barne dauen gauza bat. Sarriten naiz eta euskara ulertu erderara joten dugu, niretzat importantea dela euskarari eutzitea. Gaur egun guk eta enpresa askok, arazo batekuz jente barri hartzeako. Lehiarik handiena talentuarena izango da seguruenik eta hori egunero ikusten dugu. Unibertsitatez harremanatekuz, gazteak zelan erakarri aldugu zen, eta hor gauzek asko aldatu dira. Lehen eskaintza bat eguan da gauk aukeratut egin duen, gaur egun gazteak eurek aukeratuten dabe nora etorri gure dabe lanean. Eta euskara eta enpresen izaera mantentzea importantea dela. Eta gazteak aurrek hori baloratzen dabe euskara edo gaugarena mantentzeko kapaz bagara, eta hori ikusten dabe enpresetan. Eta enpresa asko horretaz kontuetu dira, eta nik bai pentsetan dut hori dela arrazoi bat enpresak euskara planak indartzen hasi izatea azkenengo urteotan. Etorkizun ideala atzenean, izango litzeke zoazen lekure aukeri ukite, ez da? Aukeri ukite gehiago gitxiago egin alizeteko. Berton inguruen eta euskaldunak diren herrizetan batez be, errestasun hori topetie eta identifiketa eta euskaldun kutsu hori presente ikustea. Nik gaur egun barrera asko daukagu zala, ikusten dugu zala, ez dakit berez hor bat dauz euskara erabilteko, eta barrera horrik kentzea izango litik lortu behar gunkena.